ziren zenbat pertso, oraino den guztia etzera ituztu. Zertaz dudan solasa emazue kasu, esplikatuko baitut ahal bezain justu. Zar bezain prestu, odola zautoztu, bihotzare laztu, gorputza beraztu. Oraino gazte banintz banuke goztu. Zahar gazten arteko, hau da parabola, zuzen esplikatzia hainbat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza zen